Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan problemak ekuazio sistemen bidez zailan ebazten diren ikusiko dugu. Horretarako, beti bezala, egin behar dugun lehenengo gauza, enuntziatua arreta handiz irakurtzea da, enuntziatuaren zentzu orokorra ulertzeko. Ondoren, datuak eta ezezagunak identifikatu behar ditugu eta zehaztu behar ditugu. Ondoren, haien arteko erlazioak berdintzen bidez erlazionatuko ditugu, edo adieraziko ditugu. Gure kasuan, bi ekuazio aterako dira, beraz, ekuazio sistema bat lortuko dugu. Laugarren urratsa sistema hori ebaztea izango da, eta azkenik lortu ditugun soluzioak enuntziatuaren arabera interpretatzea. Gure problema. Kafetegi batean, bi kafe eta freskagarri bat, 2,70 euro kobratu dizkigute. Atzo, kafetegi berberan, kafe bat eta 3 freskagarri hartu genituen eta 4,10 euro kobratu zizkiguten. Zenbat balio du kafe batek? Eta freskagarri batek? Bueno, badakizue normalean ezezagunak galderetan aurkitzen ditugula. Kasu honetan, alde batetik, kafe bat balio duena izango da gure lehenengo ezezaguna. Bai? Isa, kafe baten balioa. Eurota, bai? Eta bigarren ezezaguna, igrekoa, freskagarri baten balioa. Ezezagunak zehaztuta, ikusi behar dugu aber zein da datuen eta ezezagunen arteko erlazioa. Lehenengo esaidian esaten digute, bi kafe eta freskagarri baten balioa 2,70 dela. Kafe bat isa bada, bi kafe, bi isa, izango dira. Eta freskagarri baten balioa, igrekoa. Enuntziatuak esaten digu 2,70 dela batuketa honen emaitza. Bai? Bigarren esaidian esaten digute kafe bat, hau da, kafe baten balioa, isa, eta 3 freskagarri, freskagarri baten balioa igrekoa bada, 3 freskagarriena, 3 bider igrekoa. Guzti honen balioa 4,10. Hemen, dagoeneko sistema bat eratu dugu, bai? Behin sistema hau dugunean, erabaki behar dugu ea zein metodo erabiliko dugun ebazteko. Oraingoan, adibidez, ordezkatzen metodoa erabiliko dugu. Lehenengo ekuazioan, igrekoa bakanduko dut, eta adierazpen hau, bigarren ekuazioan, igrekoaren ordeaz jarriko dut. Isa gehi 3 bider 2,70 isa berdin 4,10. Orain ekuazioa ebatzi, 3 bider 2,70 bai? 3 bider 0,0, 21, 2,
ondo. Hiru bider minus bi isa, hiru bider minus minus, hiru bider bi isa, zei isa. Orain, alde batean, ez ezagunak, bestean, gaiazkeak edo independenteak, minus 2 isa, minus lau, eta bai. Isa berdin minus lau zati minus bost, berdin minus plus lau zati bost, 0,80, bai? Isa 0,80. Orain, bakandutako adierazpen honetan, bakandutako Y-aren adierazpen honetan, isa ordezkatuko dugu. Beraz, Y-koa berdin 2,70 minus bider 0,80. Y-koa berdin 0,70 minus 1,6 1,60, bai? Y-koa berdin 1,10. Bai? Beraz, hemen ekuazio sistemaren soluzioak ditugu, alde batetik isa 0,80, bestetik Y-koa 1,10, eta orain soluzioak interpretatu behar ditugu, bai? Isa zer zen? Kafe baten balioa. Beraz, kafe baten balioa 0,80 euro izango ditzateke. Eta Y-koa zer zen? Freskagarri baten balioa. Beraz, freskagarri baten balioa 1,10 euro izango da. Hauze izan da guztia, gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubean jarraitu jakindun.